Kaixo, ongi etorria. Funtzio baten azterketa egiteko puntu guzti hauek aztertu behar ditugu eta osatu behar ditugu. Orduan hasiko gera. Pentsa dezagun, hau dela funtzioa, gorriz irudikatuta dagoena, honi kasurik ez egin, oharra delako gerorako, eta hasiko gea eremuarekin. Eremua badakigu dela, ezkerretik eskubira begiratu eta ikusi xaren balio bakoitzak, hau dira xak, eta hauek iak, bere puntua duen goian behean edo x ardatzean, ezta? Ikusten baldin badugu, denetan dago, ezta? Duda egon daiteke batean. Ba, hemen ikusten duzu bezala badago definituta, goian ez, baina behean bai. Orduan, eremua ze izango litzateke? Multzo osoa, zenbaki errealen multzo osoa. Eta ibiltartea, hasi beharko dugu begiratzen, beti gora, ea balio guztiak dauden. Orduan, hau nola, beheraino dago, infinitu arte, ba, betik hasten gara infinitotik, nora, nora, ikusten duzu hemen badagoela, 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 baina hemendik gora ja ez dago, lau arte da. Orduan, hasten gara minus infinitotik lau arte. Hoi izango litzateke. Minus infinitotik lau, ibiltartekoa da, bai ez da? Orduan, horra itxiko dugu. Orain ikusiko dugu jarraia den edo ez, jarraitasuna. Orduan, ikusten da berehala, ez? Hemen salto bat dagoela. Etenune bat dago. Ikusi beharko dugu ze motatako etenunea. Hiru motatakoak daude, izan daiteke finitu gaingarria, gaindiezina edo jauzi infinitoa. Jauzi infinitoa da, adibidez, funtzioa horrela baldin badago. Goraino, infinitu arte, eta gero hemendik jarraitzen du. Horrelakoa ez da. Gaingarriak izaten dira horrela badijoa funtzioa puntu batean. Ez da definitua eta jarraitu egiten du. Hori ere ez da. Horrelakoak dira gaindiezinak. Altxa egin behar duzunean tarte bat, ez puntu bat. Tarte batean jarraitzeko funtzioa. Horrela izango litzateke finitu gaindiezina. Ixa berdin bat puntuan, noski. Orain aztertu behar ditugu ardatzak nun ebakitzen diren. Lehenengo, ixa ardatzean. Gerta daiteke ebakitzea puntu batean, baino gehiagotan. Horregatik jartzen dugu pluralean, ez? Ebaki puntuak. Hemen dago bat, ebakiten du, eta hemen beste bat. Orduan, hau izango litzateke beti minus zazpi, zero, eta bestea da bost, zero. Ezaugarria dute, da, lehenengo datua jarri eta gero zero. Eta i ardatzarekiko ebakidura puntuak alderantziz dira, da zero zerbait, ze ixak zero balio du. Ebakidura puntua beti bakarra da, ze horrela dijoa funtzioa eta behin bakarrik ebakitzen du. Behin aurkitu behar dugu nun den. Orduan da zero, hiru. Ikusi duzu, ezta? Hauek dira zenbaki bat zero eta hauek izaten dira zero eta gero zenbakia. Hasiko gara gorakorra noiz den eta noiz beherakorra. Gorakorra izaten da, adibidez, beti ezkertik eskubira joan behar dugu, horrela, ez zentzu honetan, baizik haruntz. Hasten da minus infinitutik, ezta? Ta noaino, ta, jarraitzen du, minus bost arte, ze hor hasten da jaisten. Eta beste tarte bat ere bai, minus hirutik hasi eta minus bat arte. Ez dago gehiago igotzen. Jaisten, beherakorra, ba, minus bostetik minus hiru arte, eta biltzen dugu baita ere honekin, ezta? Minus batetik batera, eta beste bat ere badugu. Lautik infinitu arte. Orain, maksimoak eta minimoak aztertuko ditugu. Maximoa izaten da, gorakorra izatetik, beherakorra hasten denean izaten. Puntua hori da, ezta? Minus bost, eta iaren balioa da bi. Orduan izango litzateke, minus bost, bi, eta badago besteren bat, bai, ezta? Hemen beste badago. Igotzen ari da, eta hemen hasten da beherakorra izaten. Minus bat, lau. Eta minimo erlatiboak beherakorra izatetik igotzen hasten dena, hau da, minus hiru bat, Eta ez dago besterik. Hasten dena berdina igortzen. Orduan, maximo bi ditu eta minimoa bat. Simetria ardatza. Badago nonbait simetrikoa dena? Ez. Eta periodoa, hau da, errepikatzen ari dena zerbait, ere ez. Orduan, horrela bukatuko genuke. Ba, lagungarria izan zaizulakoan, beste bat arte. Agur!